Gaueko 9:08 1:03 irabazi dio Realak Osasunari Sadarren lehen mailako 13. jardunaldiko norgehiagokan, honen bestez txuri-urdinei jada 5 jardunaldi daramatzate porrota ezagutu gabe eta Sergio Franciscoren dinamika denboraldi hasieratik ona nabarmen aldatzen ari da. Gogora ezagun batetik Osasunak 1-0 galdu zuela Sevillaren aurka geldialdiaren aurreko jardunaldian, Realak berriz bana berdindu zuen Elxeen aurka. Bi taldeak ez dira dinamikarik onenean iritsi, biei ikeragarri kostatzen zaie atzealdean sendotasuna mantentzea, aurrealdean ere golak sartzerako garaian ez dabiltza bat ere fin, eta bi taldeentzat oso norgehiagoka garrantzitsua zen gaurkoa. Eta 2024ko martxotik Reala norgehiagoka bati buelta enaman gabe zen, baina gaurkoan hori egin dute Sergio Franciscoren mutilek. Errepasa ditzagune 11koak, Osasuna 3-4-3ko sistemarekin irten da, Sergio Herrera kapitaina izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan hiruko lerroa Boiomok jokatu da eskuinaldetik, Katenak erdialdean eta Juan Cruz izan da ezkerraldetik, apur bat aurreratuago hegaletan eskuinaldeti Monkaiola, ezkerraldeti Bretones, Torrok eta Moi Gomezek osatu dute zelai erdia, eta goian eskuinaldetik Victor Muñoz izan da, ezkerraldetik Aimar Oroz, eta goian Raúl García de Aro. Reala berriz, lau biko errombo sisteman irten da, Remiro izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan eskuinaldetik Jon Mikel Aranburu, ezkerraldetik Aien, Txaleta Txar eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan jokatu du Jon Gorrotxategik, barnekaldetik laguntzaile Soler eta Brais zituela, apur bat aurreratuago ibili da, eta batzuetan eskuine galera botata ere Arxen Zaharian, eta goian Gonzalo Guedes eta Mikel Oyarzabal kapitaina izan dira, epailea Mateo Busquets Ferrer izan da, barrean laguntzaile González Fuertes izan du, eta esango nuke epaileak orokorrean modu egokian eraman duela norgehiagoka eta ez duela inongo akatsik egin orokorrean. Lehenengo zatian Reala oso kamuts ikusi dugu, bai erasoan eta baita atzealdean ere. Osasunak badakigu duen entrenatzailea duela beti presionatzeko eta are gehiago Sadarren bere zaleen laguntzarekin presionatzeko joera duen taldea da Osasuna, eta gaurkoan Realari hori hasieran ikeragarri kosta zaio. Nabaritu dira, bai Igor Zubeldiaren galera, baita beste zenbait jokalarirena ere ez, behar bada, baloia den irtera horretan, Jon Martin badakigu, zenolako jokalaria den, ez dakit, iruditzen zait, hor zerbait falta izan zaiola gaurkoan Realari Osasunaren presio horri aurre egiteko, eta lehenengo zatian oso kamuts ikusi ditugu Sergiorenak, bai Zakarian eta bai Guedes oso desagertuta, Mikel Oyarzabal saiatzen zen, ez, naiz eta bederatzia izan, badakigu Oyarzabalek zenbait betetzen dituela Realean, eta horietako bat areatik irten eta baloia hartzea da, ez, eta gero baloiarekin bere inteligentzia hori eta kalitatea baliatuz, baloia alde batera edo bestera mugitzea. Hala ere lehenengo zati horretan esango nuke Osasuna ongi ordenatuta egon dela, naiz eta Realak izan dituen aukera batzuk, baina ez du aukera garbirik izan, eta gainera atzealdean zalantza asko sortu ditu, eta 52. minutuan iritsi da zigorra, hain zuzen ere Aimar Orozek jarritako korner baten ostean Alejandro Katenak iaia bakarrik errematatu du, nik ez dakit Txaleta Txarror zerura begira edo nora begira zen, bere marka galdu du, eta marka da gero 1,84 neurtuta Jules Kounderekin ere gertatu zitzaion, Bartzelonaren aurka Montjuiken jokatutako norgehiagoka hartan, gaur berriro gertatu zaio kasu honetan jokalari apur bat altuago batekin Alejandro Katenarekin, baina Alejandro Katenak bikain errematatu du buruz, eta Osasunarentzat lehen gola egin du, Realarentzat ez ziren batere albiste honak, izan ere badakigu zenbat kostatzen zaion Sergioren taldeari norgehiagokei buelta ematea, hain zuzen ere Sergiok orain artean ez zuion behin ere markagailuari buelta eman, Realeko lehen taldeko entrenatzaile denetik,
Eta, Osasuna eroso ikusten genuen, ez? Zelaian bai Monkaiola eta bai Bretones egaletatik baloi asko sartzen, parte hartze handiarekin Victor Muñoz, Raúl García de Aro ere, ez? Horre arean baloia hartzen zuenean, esango nuke iaia denak errematatu dituela, eta hori etzen bat ere albiste ona Realarentzat. Horrela iritsi dira, baina lehen zati kezkagarria, batez ere galetan etzuelako inork izkin egiten, atzealdean ere zalantza asko sortu ditu, eta Osasuna ere golaren ostean bigarren gol bat egiteko zorian ere izan da, baina ez dute sareratu gorritxoek. Bigarren zatia baina oso bestelakoa izan da, Reala beste pentsakera batekin irten da, nik uste Sergiok atxeden aldian askoz ere oldarkorrago jokatzeko eskatu diela, azkenean lehenengo zatian nahiko lotxati ikusi dugu Reala, area gutxitan zapalduz, baloi aurrera eramateko komeria handi xamarrekin, eta bigarren zatian jada jokoaren kontrola gehiago izan du Sergioren taldeak, eta nik uste horrek ere eragine izan duela, eta 53. minutuan, Carlos Solerrek Braisi eman dio baloia, Braisek area barruan izkin egin, eta jaurtiketaren ostean Abel Bretonesi eman dio, eta Bretonesen oinak ukitu duelako Sergio Herrerak ez du ezertxo ere egiterik izan, beste zutoinera bota baita, baina gero baloiak beste aldera egin du. Hau Realarentzat albiste ona zen, batetik bigarren zatian jada beste irudi bat ematen hasi delako, askoz ere hobeto presionatzen, baloia berreskuratzen zutenean ere vertikaltasun handiagoarekin, eta Braisen golonek hori baieztatu egin du. Eta aranon 6 minutura jada Osasunari nik uste iraganeko mamuak ere iritsi zaizkiola, bigarren zatia oso kaskarra egin du Alessio Listiren taldeak, oso kaskarra ere, Reala jaun eta jabe izan gabe oso eroso aritu da zelaian, edo sentsazioa behintzat horixe izan da, eta 59. minutuan Mikel Oiartzabalek Gedesi baloia eman, Gedesek metroak aurrera egin area barruan sartu, eta Realeko elastikoarekin egin duen bigarren gola egin du Portugalgo jokalariak, eta gainera 60. minutuan golaren ostean aldatu egin du. Sergio Guedes eta Zakarian kendu ditu, eta Barrenetxea eta Kubo sartu. 60. minutuan zein izan da albiste ona? Egaletatik esan dugu Realak ez duela izkin egin, asko kosta zaiola, beste modu batera jokatu nahi izan duela, baina era berean erdiraketekin jokatzen zuen, eta apur bat eraginkortasuna izateko une horretan zalantza handiak eduki ditu Sergiok, eta gerora bitan pentsatu gabe Kubo eta Barrenetxea zelairatu ditu, eta hauekin eta bat eta biko emaitzarekin gauza askoz ere desberdinagoa izan da. Reala eroso egonda, errezitaldia eman du, ia une oro aukerak sortzen ari zen, Osasuna ia erabat atzealdean hautsita, aurrera, besterik ez zuten egiteko Osasunakoek, besterik ez zuten egiterik, eta Barrenetxea eta Kubo irten direnean gozatu egin dute zelaian, ez? Azkenean zuloak izan dituzten, nik esan nuke Barrenetxea gehiago Kubo baino, baina Gedesek bai gola egin du, baina orokorrean ez dugu ikusi oso parte hartzaile, eta Zakarianek erritmoa hartu behar du. Erritmoa norgehiagoka jokatzen hartzen da normalean, gaur 60 minutu ikusiko dugu datorren igandean Villarrealen aurka zenbat jokatzen duen Errusiako erdilariak, eta kalitatea badu, barnekaldera sartzerakoan eta jokalari arriskutsua bada, baina jarraikortasuna ere funtsezkoa da futbolean, eta hori behar du inolako zalantzari gabe. Osasuna da presaka jokatzen ari zen, eta benetan batez ere Ander Barrenetxeak partida bikaina, partida zikoitza jokatu du Donostiakoak, lesiotik irten berri da, joan den astean, errekuperatzeko edo errekuperazioko azken egunak izan zituen, ziur aski gainera lesio hori izan ezpalu Euskal Selekzioak eta Palestinak San Mamesen jokatutako norgehiagoka horretara deituko zukeen Jagoba Arrasatek, baina min hartuta zegoen ez zubietan geratu zen probak egiten, entrenamenduak egiten, errekuperazio prozesuan, eta begira zeinen ongi itzuli den, gaur oso fin ikusi dugu Barrenetxea, eta takeria apur bat gehiago kosta zaio, ez ditu baloi asko jaso, inspirazio handiarekin ere etzegoen, baina ala ere bete duela esango nuke. Minutuak aurrera joan ala, Ruben García sartu eta Juan Cruz kendu du, jada Osasunak ere nolabaitean aldaketa erasokorrak egiten hasi behartzen. Juan Cruz oso gutxi ikusi dugu, bai lehen zatian eta bai bigarren zatian, nik esango nuke askoz ere gehiago erasotu duela Abel Bretonesekin azkenean.
Juan Cruzen lana edo apur bat atzerago gertatzen zen, hor batez ere Gedesen izkin egiteko une horietan eta beno, ez dugu gaizki ikusi, baina Ruben García behartzuen Osasunak eta hortxe kokatu da, Beno, Abel Bretonesen lekuan eta Abel Bretones atzeratu egin du. Eta beno, honen ostean, jada Osasuna oso irekita zegoenez, partida erabat ireki eginda eta hori Barrenetxea bezalako jokalariei asko gustatzen zaie, horregatik Realak beste aukeraren bat ere izan du. Eta 71. minutuan Jon Moncayola kendu eta Inigo Argibide sartu du. Beno, Moncayola gaurkoan ere ez du bere eguna izan, ez da bilfin, azken bolada honetan Garinoa ingo erdilaria, gaurkoan eskuine galetik aritu da, baina lekua aurkitu ezinik bezala ikusten dugu hor, normalean ohituta ez dagoen postuetan jokatzen ere esan daiteke, eta ondorioz ez da erraza, ez da, hori Moncayola bezalako jokalari batentzat. Osasuna saiatzen ari zen, aurrera joaten, baina ezin zuen Lisiren taldeak hor kalitatea falta izan zaion ikuste, eta 75. minutuan ere, aulkia mugitu du Sergio Franciscok, kasu honetan, haien sartu da, haien eta Brais kendu ditu, Sergio Gómez eta Pablo Marín sartzeko, haiene, beno, nahiko desagertuta, ez da denboraldi erraza izaten ari, haienentzat, aurten ere, ez diogu ikusten ez, behar bada Lotaiu gurutzatuaren aurretik ikusten genion erasokortasun hori, ni uste beldur kontuak ere badirela, eta Braisek, gola egin du, orokorrean esango nuke hobetzen ari dela, pixkanaka, eta Brais ongi egotea Realarentzat ezinbestekoa da, ezinbesteko jokalaria baita zelai erdi horretan Sergiorentzat, eta Pablo Marín eta Sergio Gómez irten direnean ere, ongi aritu dira, ez da emaitzan ezer aldatu, ez da jokoan ere ezer aldatu, eta partida fina jokatu dute biek ala biek. 78. minutuan berriz, jada denaren bila joan beharra zeukan Lisik, eta ia da apur bat, esango du, oreka hori ere mantendu nahi izan duela, ez izan ere Errando, Budimir eta Kike Bar jatera ditu, Boiomo, Moi Gomez eta Victor Muñozen ordez. Boiomok partida ona egin du, oso jokalari garrantzitsua Osasunarentzat, baloia atzetik ateratzerakoan, eta horretarako gaitasuna badu horrez gain goitik ere ongi joan erdiko atzelaria da. Moi Gomez nahiko desagertuta ikusi dugu, esan nuke lehenengo zatian Osasunak arriskua batez ere egaletatik sortu duela, eta Raul García de Aroren burua bilatu zaritu direla, eta Victor Muñoz beste horren beste, ez? Saiatu da, baina behar bada beste norgehiagoka batzuetan baino desagertuago ere ibili ez ote den iruditu zait. Eta Kike Barja, Budimir eta Errandok ez dute dinamika aldatzerik izan, Osasunak oso arrisku gutxi sortu du, eta 82. minutuan zer gertatu da? Jon Gorrotxategik Ander Barrenetxeari baloia eman, berriro ere Barrenetxeak Gorrotxategik berriro ere Barrenetxeari, eta Barrenetxeak ia bere zelai erditik, literalki bertatik izan baita, sekulako gola egin du, apur bat aurreratuago ikusi du Sergio Herrera, eta 1-3 horrekin ondorioz norgehiagoka behin betiko itxi du, eta esan Realarentzat funtsezko 3 puntu ere eskuratu ditu. 85. minutuan Soler kendu eta Aritz atera du, jada Realak erasoan ezer gutxi zuen egiteko, saiatu behartzen, baina gainera Osasuna ere oso erabat amilduta zegoen atzealdean jada jokalariek ez zuten indarrik ere buelta emateko, eta Kubo eta Barrenetxea eroso ibili dira, eta 87. minutuan gainera nik uste ongi ateratako txartel gorria zuzenean izan ere, oso horrela ezin da sartu, ez? Sergiok baloia hartu du ezkerregalean, eta Argibide ero moduan joan da, eta ez, horrela ezin da sartu, eta hori beti txartel gorriarekin zigortu hori izan da, eta gaurkoan ez du salbuespenik egin Busquets Ferrerrek, lehen esan dugun bezala, iruditu zait Busquets Ferrerre gaur ongi eraman duela norgehiagoka, ongi zuzendu duela, eta ez duela aparteko akatsik egin, ezta?
87. minutua zen hori, eta jada, 80. jada Osasuna erabat amilduta, eta 1-3 irabazi du Realak, honen bestez, une honetan Osasuna batetik 17. postuan da, jaitsieratik puntu batera, eta Gironak irabazten badu argi Alessio Listiren taldea jaitsieran sartuko baita, Realak berriz gora egin du, arnasa hartu du, 16 punturekin 10. postuan da, Europako postuetatik 2 puntura. Beraz, aldaketa nabarmena, dinamika aldaketa nabarmena, Sergio Franciscoren taldearena denboraldi hasieratik ona. Gogoratu, Osasunak 1, Realak 3, Sadarren.